elkartu gara hemen Nafarroako greba batzordeak, auzoetarrietako greba batzordeak. Nafarro osoan 30 greba batzordea baino gehiago sortu ditugu. Martxoaren 17an deitutako grebaren harira, sortutako greba batzordea gara. Eta gure helburua da martxoaren 17an auzoetarriak gelditzea, grebaren testu inguruan. Ez dugulako nahi pobrezia auzoetarrietara heltzea, auzoetarrietan edatzea, eta horrezegatik prestatzen ari gara greba deialdia gure auzo eta herri guztitan, Nafarroan zehar. Bestalde, salatu nahi dugu ere hainbat sindikatu eta alderdi politikoak izan duten jarrera, Espainiar unionismoaren izenpean Nafarroako langileon baldintzak kaskartuz edo betzeko oztopo izanez. Eta bestetik ere aldarrikatu nahi dugu martxoaren 17an arratsaldean ere mobilizazioak prestatu ditugula auzoetarrietan, eta deialdia zabaldu nahi dugu auzoetarri guztietatik grebara batzera.